zahartzaro duina bermatzeko ezinbestekoa da pentsio duina izatea. Hain zuzen ere, gaur egun gutxiengo pentsioekin gertatzen ari ez dena. Ahora 1.400 orain herri ekimenak hilabeteak daramatza gutxieneko pensioak 1.400-raino osa dezaten aldarrikatzen, eta iritsi gara aurrekontuen eztabaida honetara, non gure ustez aldarrikapen hau ezin da gehiago atzeratu, eta aurkitu gara gobernuak eta EH Bilduk sinatutako akordio batekin, non esaten duten lan talde bat osatu behar dutela aurten 2025-ko aurrekontuetan 2.400 eurotan izateko gutxieneko pentsioak. Gure ustez, lantalde honen osaketa ez dugu ulertzen zertarako egiten den, gaur egun dagoeneko osatzen ari direlako gutxieneko pentsioak, gertatzen dena da, ez nahikotasun batean osatzen direla, 2024-an hain zuzen ere 889 euroraino osatuko dira, eta gure ustez, eta ez dugu ulertzen, ez dakigu zer aztertu behar duten. Hemen falta dena da borondate politikoa, besterik ez, behingoz pentsio duinak pentsionista guztiek izan ditzaten. Beste aldetik, parlamentura iristen garelarik, 6.213 sinadura aurkeztuko ditugu, hain zuzen ere, hilabete hauetan bildu ditugun herritarren aldetikan babesa, labur biltzen dira 6.000+ sinadura hauetan, eta gero bestetik ere, Nafarroako udaletxe garrantzitsuenetan jaso dugun babesaren berri ere, emanen diogu parlamentariei, ze 30 udaletxe inguru izan dira guk aurkeztutako mozioarekin bat egin dutenak. Gure ustez, jasotako babesak argi erakusten du Nafarrien darteak bat egiten duela gure aldarrikapenarekin, eta horregatik guztiarengatik datozen hilabetetan eta hurrengo aurrekontuen eztabaidari begira ere gure borrokarekin jarraitu behar dugula uste dugu.